Musu eta guztia agurtu dute elkarrautagaiek, baina tentsioa nabaria izan da. Bien arteko leia alderdia inoiz bizi izan ez duen egoerara eramandu. Hala ere, garrantzia kendu eta katalanek esan du demokraziaren festa dela. Creo sinceramente que es una fiesta de la democracia. Zerrenda irekiak dauzkatela UPN-en eta afiliatuek dutela erabakia. Gauza bera, Barcinak ere. Es el partido más democrático, más abierto, todas sus listas. Ez batak ez besteak ez dute zatiketaz hitz egin nahi izan, baina ez dute azaldu zertaz ez duten akordiorik erdietsi, zein den euren programen arteko ezberdintasuna. Gaurtik kongresura bitartean akordiora heltzea zaila ikusten du katalanek, posiblea Barcinak. Creo que hay margen para llegar a algún acuerdo. Siempre hay margen para el acuerdo, antes y después. Bueno, ya es muy complicado. Usaingoaren zaindariaren eguneko ekitaldian egindako adierazpenetan, biek berretsi dute ordea UPN indartuta aterako dela norgehiagoka honen ondotik.